Oraintxe bertan hartuko dugun laguna Iker Bengoetxea. Egunon eta ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Aktorea, bikoizlea, zein da zure lanbidea? Bueno, bikoizlea naiz, baina esate dute bikoizlea izateko batez ere aktorea izan behar dela, ez atzean aktoreak gaudela. Aktoreak taula gainean izaten dira, guztion begibistan, ezta? Bikoizleak sarritan edo beti, hain zuzen ere, itzalean atzean egiten duzuelan, ezta? Hori da, bai, esaten da gure profesioa, gure ogibidea anonimoa dela, eta horrela izan behar duela gainera, ze bestelaz, esaten hori da bikoizketa munduan, nonbait bikoizketaz zehozera aipatzen baldin bada, orduan txarra dela. Hor nonbait atzean egon behar duela, baina jendeak ez duela horren inguruan ez erresan behar. Nola hasi zinen lan honetan? Ni beti izan naiz txikitatik hotxarekin imitazioak eta pailazoarena egiten. Egia da nire etxean ETV Nafarroan ikusten hasi zenean asuntoari gertutik jarraitu izan dugula. Eta nire aita gainera garaiaietan ETV Nafarroan ikusten hasi zanean pentsa, astean 100 pezetako paga ematen bazigun, ETV ikusten bagenuen, aste horretan, etxean, 200 ematen zigun. Duan, behaiek ere, pixka bat, euskeraren inguruko ikusentzunezko edo ETV ikustearen ETV ikustea fomentatzeko, hoi izan bere estrategia. Beraz, hasieratik eta txikitatik, umetatik, imitazioak egiten zenituen familiako bazkari zabal hoietan, ez da? Zabaletan ez oso lotxatian intzalako. Bai, eta aurrerago modu profesionalean hasi zinen honetan. Bai, igual, nik grina hori banuen, eta pailazoaren egitea, eta antzestearena, baina esaten dizudan bezala, oso lotxatian nintzen eta naiz eta jende askok ez sinesten ez duen. Eta, behin ikusi nuen, igual, lotxa hori edo antzestearen asunto horri aurrera eraman ahal izateko, bikoizketa igual polita zala niretzako, ze azken finean hor ilunean egiten den zerbait dela, ez zara jendearen aurrean aurkezten, baina antzesten ibiltzen zea, eta pixkat horregatik igual honetan amaitu nuen. Bikoizketa lanak bereziki ikusentzuneko lanetarako, ez da? Pelikulak direla edo telebistako seriak bereziki? Bai, batez ere, pelikulak, marrazkiak, eta alakoak gero ere badira beste produktu mota batzuk, espotak, kuñak, edo korporatiboak, edo audiogiak, museoetan, eta hoiek ere normalean gu egiten ditugu, kuñak ere irratietan egiten dituzue, baina batez ere baizuk esatezuna, pelikulak, marrazkiak, dokumentalak. Euskaraz, gaztelaniaz, bestelako hizkuntzetan, nola egin duzu lan? Ni hasi euskaraz, baita ere gaztelaniaz lan egin izan dut gutxiago, ze Donostialdean batez ere nik lan egiten dut Donostialdean, eta ez da askotan gaztelaniazko produkturik egin, BTV birentzako, egin izan dira, edo zinetarako ere noizbeinka pelikularen bat. Egia da baita ere sortea izan nuela 2008an ustet, eta Madrilen izan nintzala serie batetan parte hartzen gaztelaniaz. Baina nire apostua izan zen, hemen Euskal Herrian geratzea, eta euskaraz lan egitea asko gustatzen zaidalako, eta nik apostu egin nuen, neure herrian gelditzea eta euskararen alde. Euskal Herrian lan egitea, eta oso ustez behintzat, orain arte lana izan duzue, eta bikoizketa euskaraz eten egingo dute hala diozue, zuzeu, bikoizketa euskaraz kolektiboaren izenean etorri zara gaur gure honetara. Zer gertatzen ari da, ez da? Bikoizketa euskaraz eten... esan dezakegu, ETV sortu zanean, 1983an edo 1982an sektore hau sortu zen. Edo pixko bat ETV emititzen hasi behar zen, eta orduan hasi ziren, bikoizleak behar ziala, guzti hauek gure maisuak kontatu digutelako, zenik garaiaietan, nintzen mundu honetan ibiltzen, 4 urte izango nituen edo 5 urte izango nituen. Aurrak ere bikoiztu behar dira, ez da? Bai, normalean emakumeak egite dituzte, aurrak baldin badaude eta egiteko gai baldin badira, asko zobe, baina bestela emakumeak. Zuri ere tokatu zaizu?
Bueno, 12 urteko mutiko koskor bat eitea igual bai. Bueno. Alakoak bai, baina ja 5 urteko aurrak ez. Eldi ezaigun berriz ere ari nagusiari, lan egin duzu bereziki edo lan egiten duzue bereziki euskaraz, Euskal Telebistarentzat, eta nondik sortu da orain arazoa? Bai, esan daiteke, bikoizketa sortu zen garaiaietan eta 82. urtera arte, lan desente gonzala. Gero hor, egon zan lehenengo igual politika aldaketa edo ETBek beste zentzu bat hartu zion gauzari eta hasi zian behaiek nabarmentzen bikoizketa orduak, urtean egiten diren bikoizketa orduak beheruntz zijoa zela, baina bueno, sektorea mantentzen zan. Alako bizpairu krisi egon izan dira, eta ja azkenekoa gogorrena 2009an eta batez ere aurten izan dana. Datu bat emango dizut, adibidez, normalean azken urteetan 2005-tik 2010 bitartean urtean bataz beste 1800 ordu bikoizten ziren. Aurten 2013 urtean 100 ordu izan dira bikoiztu diala. Eta ez bakarrik esaten zenuen ETB, ez bakarrik ETB-rentzat, igual zinerako ere eta baina batez ere esan daiteke ETB eta Eusko Jaurlaritza diala atzean dauden hau bultzatu dezaketen entidadeak. Bueno, eta zuen lanbidea defenditzera zatoztela, oraindik ere uste duzuelako zilegia dela, ezta? Entzun dezagun egin duzuen kuña protesta bat. Hauxe da euskarazko pelikula, telesail eta dokumentalen egoera Euskal Telebistan. Egoera larria beraz, ezta? Oso larria. Bai, esan daiteke gaur egun hauetan estudioak itxita daude. Eretan daude eta orain ez dago inor estudioan barnean ez zerbikoizten. Horregatik ere protestak antolatu ditugu eta gaur arratsaldean Donostialdean zinemaldia dela eta kursal inguru horietan ekintza bat prestatuta dago, baina egoera larria da. Eta gauza ez da, ze azken finean gaur egun egoera larria dago jende askorentzat. Eta orduan gauza ez da, gu 100 bat langile, sektore horretan ibiliko gara 100 bat, bai aktoreak kontutan hartzen baituzu, baina baita ere teknikariak, itzultzaileak, egokitzaileak. Orduan arazoa ez da, 100 bat pertsona gaizki pasatzen ari diala, baizik eta 30 urte ondoren sortudan sektore eta ogibide hori euskararen inguruan eta euskara bultzatzeko sortutako sektore hori pikutara doala. Eta euskararen normalizazio linguistikoan uste dugula, badugula zer esanik. Dena dela, Euskal Telebistak bere lehenengo katean euskarazko produkzioa emititzen jarraitzen du, ezta? Ordan, beharko du sarritan bikoiztu programazio hori, apur batean telesailak direla, edo marrazki bizidunak, edo dena delakoak, hor egonen da lana, edo ez? Egon beharko litzateke, eta gainera azken egunetan, ez dakit konturatzen bazate, azken astetan irakurri ahal izan dugu eta entzuna ahal izan dugu ETB kriston apostua egin omen duela euskararen alde ETB baten. Hori da behintzat egunkarietan irakurtzen ari garena. Gero programazio horren analisia egiten baduzu konturatzen zea ze motatako programazioa den. Eta gu ez gaude barne produkzioaren kontra, ez da subtituluen kontra, eta gu uste dugu hor dena daukala tokia. Baina, esate dute gu hemen Nafarroan ez dugu ETB3 ikusten, esate dute marrazkiak eta lakoak ETB3 sartuta daudela, baina ETB3ko programazioaren analisia egiten baduzu ere, dana errepikatuta da, ez dago programazio berririk. Orduan niri Iruñarra bezala eta Nafarra bezala pena handia ematen dit gure umeak edo gure txikiak ez dutela ETB baten beraiei zuzendutako inongo programaziorik ikusteko aukera. Eta aireratzen direnak behin eta berriro errepikatuak direla eta hori ere salatzera etorri zarete. Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Nobita! Iberriro! Hau alda gure umeentzat nahi dugun telebista. Ez dik merezi hemen geratzea, guazen! Honek berano azul ematen du, ezta? Udaro ematen dutena. Bai, eta gainera, besaten nuen orain, ez daukatela gure Nafarrumeak ez daukatela euskara zeindako beraientzat zuzendutako programazio horik ikusteko aukera. Bueno, badute, zenia, asteburuan, larun batean, goizean goiz, ETB bat piztu nuen,
Eta eskerrak duela 15 urte bikoiztutako Doraemon atalak zeudela, ze bestela ez genuke ezer izango. Bueno, horretan egin duzu lan bereziki gainera, ezta? Zertan? Doraemonen. Bueno, nik Doraemonen gutxi. Giroak eta... Bueno, giroak ambienteak dira, atzean edo pertsonai sekundarioak eta alakoak egin noizbait bai parte hartu izan dut, baina bueno, nik ez dut Doraemonen pertsonai zehatzik egin. Osongi, egoera zein den, arazoa zein den, larria, aipatu diguzu gainetik bada ere, eta zuek zer da proposatzen duzuena, zer da eskatzen duzuena? Bueno, alde batetik, honetan 30 urte ibili dianak, eta pixkalde entxe duela gutxiago sartu geanak, ni adibidez ni 10 urte. Atzo 10 urte bete nituen, neren lehenengo konbokatoria, bikoizketa konbokatoria izan nuelatik. Lehenik eta behin zeo zer esatea, beti egon izan dira hor, zu kasieran esaten zenuen bezala iluntasunean lan egiten eta ezer esan gabe. Eta bueno, lehenik eta behin jendeak jakin dezan zein den egoera. Ze ematen du ez dela ezer gertatzen, eta bueno, bintzat jendeak jakin dezan ogibide honen egoera zein den, sektorearen egoera zein den, eta pikutara doala. Eta gero, igual eskatu edo batez ere, guk uste dugu, egia da, hau sustentatzeko diru publikoa behar dela. Zen negozio bezala edo ulergarria da, azken finean, euskara hizkuntz gutxitua da, eta ez horren atzean ez dago enpresa moduan begiratuta, ez dago negoziorik. Orduan, hau sustentatzeko diru publikoa behar da. Gure eskaera, edo guk uste duguna, gero igual, euskaldunok ikusi beharko litzateke, haiek ere berdina uste duten edo ez. Nik uste baietz, baina guk uste dugu bikoizketa pena merezi duela euskararen normalizazio linguistiko prozesuan bere eginkizuna edo eginkizun zehatz bat duela aurren edo, bueno, guztion entzumenean eta euskara ikaste horren inguruan bere bete beharra duela. Eta uste dugu norbait, kasu honetan Eusko Jaurlaritza eta ETB ahaleginak egin beharko lituzketela hau defendatzeko eta sektorea pikutora joan ez dadin. Eta honi atera bide bat emateko, artxiboan duten produkzioa, Euskal Telebistan esate baterako, artxiboan duten produkzioa errepikatzea daukate, edo bestela, hainbat telebistetan egiten den bezalaxe, jatorrizko bertsioa ipintzea, ez da? Baita ere. Bide horretatik jo dezakete? Bueno, jo dezakete. Baina gauza da gaur egun, hemen tamalez Nafarroan ez, baina TDT-aren teknologi honetan bi aukerak egon daitezkela. Esan nahi, botoi bat sakatze duzu, eta nahi badezu bertso originala ikuste duzu, eta nahi badezu bikoiztutakoa. Gero ere, euskaraz egindako subtituloak ere, erabilgarriak dira, eta gu ez gaude horren kontra. Gauza da, aukera egon beharko litzatekela. Eta gaur egun, ez dago, eta batez ere, programazio berria edo mota askotako programazioa ez bakarrik marrazki bizidunak. Gaur egun, bikoizten denaren 84% uste dut marrazkiak dira. Eta zergatik ez fikzioa edo dokumentalak, edo azken finean beste telebistatan, gaur egun asko ikusten ari dira Disney Channel eta lakoetan fikziozko seriak bere publiko ona daukate eta audientzia onak dituzte, orduan zergatik ez dute horren inguruan apostua egiten. Baita ere, ez bakarrik marrazkiak, marrazkiak bai, baina bueno, guk ere, adin bat dugunok, igual beste gauza batzuk ikusteko eskubidea daukagu. Nik adibidez, beste motatako, bikoizketa ez diren beste motatako produkzioak ikustea asko gustatzen zait. Goenkale ikusten dudala esaten dut, eta ikusten dut, eta pasaren urtean ere, uste DBH izeneko serie labur bat ere, oso ondo zegoen euskara telebistan entzuteko, baina azken finean horren analisia egiten duzu, eta ez dute diru asko uzten horretan ere, ze produkzioa merkea da. Bai. Bueno, nahiko produktu espresak dira. Hoi da, produktu espresak. Ondo dago, euskaraz ikusentzunezko produktuak euskaraz ikusteko, eta horren alde ere bagaude. Baina, bueno, pixkat denetarik, eta bikoizketa aztu ez dezatela. Bueno, gogoratu dezagun, gaur bertan zinemaldiaren inguruan protesta eginen duzuela,
gaur arratsaldean izango da, egunotan. Hori da, bai, gaur arratsaldean kursal inguru horretan, arratsaldeko 6etan protesta moduko bat egongo da, ekintza bat egongo da, batez ere ez ikus gaitezen, baizik eta entzun gaitezen, eta jendeak hor jakin dezan, aprobetxatu zinemaldiak duen oihartzuna, pixka, eta jendeak jakin dezan nola dagoen euskaraz egiten den bikoizketaren sektorea, zer gertatzen ari den sektore honekin. Nola dagoen, egoera latz batean, 30 urtean egindako guztia, Iker, antolatutako egiturak, enpresak, profesionalak, den alferrik, galdu daitekela, ez da? Hori da, galdu daiteke, eta arazoa ez da galdu daitekela, bai, oso arazo larria da, baina arazoa izango litzateke hemendik 3 urte barru, 2 urte barru, edo 5, edo batek daki berreskuratu nahi badute, ez da, zerotik hasi beharko da, gutako, bai aktore, bai bikoiz, bai itzultzaile edo egokitzaile teknikariak beste zeozer bilatu beharko dute. Nire kasuan adibidez, ni ere administrari lanetan aritzen naiz jardunaldi erdian, eta horri eutsi beharko diot. Eta agian horretan finkatu edo batek daki bikoizketa, niretzako bikoizketa pasio bat da, hogei bide batez bat izateaz aparte, igual erabaki bat hartu beharko, batek daki Madrilera edo Barcelonara jun eta bertan saiatu. Espainolez bikoizten, ez euskaraz. Eta baina gauza da, hemendik 3 urte barru edo 4 urte barru, bikoizketa berreskuratu nahi baute, sektorea zerotik hasi beharko da edo ez dala egongo. Iker Bengotxea, bikoizlea, aktorea, sarritan ez dugu bikoizketa hitz egiten, eta interesgarria benetan, gaurko honetan zurekin izan dugun elkarrizketa. Mi esker eta ongi joan dadila, suerte handia.